Ez ditut nere amets guztiak bete, itxututa haien menpe, ta orain konturatu naiz. Behar dudan guztia zuek denak zarete. Gozotasunetik egiten du Edurnekotxek. Txikitan ikasi zuen ilunabarrak ongi begiratzen, argirik perfektuena harrapatu arte aitarekin. Eta perfekzionismo hori bere lanean plazaratu zuen, argazkilaritzan lehen, eta irakaskuntza eta kulturan gero. Eta espero ez zuenean, beste mundu baten ateak ireki zitzaizkion, eta adin txikigo transexualen familia bihurtu zen berea. Eskuzabala da bere lana, denondako baita, eta eraso guztien kontra, argi du aurrera egin behar dugula gizarte bezala, gure etorkizuna erdian baitago. Aitaren lanarengatik Bilbon egin nituen lehenbiziko urteak. Familia osoa Bilbora mugitu ginen. Aitak bertan ireki zuelako bere negozioa, bere argazki estudioa eta bertan zuen lana. Lehenbiziko 9 urteak Bilbon egin genituen. Eta argi ikusi genuen hiria ez zela guretzako. Aitak ostirala ere itxi, autoan guztiak sartu eta mendira eramaten gintuelako beti. Beti Arrazola bailarara, edo Gorbeilara, edo Donostira asko ere etortzen ginenean, Donostin bertan geratu beharrean Aralarrea eramaten gintuen, edo Oiartzun Lesakaldea. Horren atzetik ibiltzen zen ere bera, eta hori erakutsi zigun guri, ez? Txikitatik. Orduan, zorroitzapen politak, oso haurtzaro polita izan nuen. Ama errenteikoa, eta bere ama Pasaidoni banekoa izanik, oso famili xume eta herrikoia zuen. Eta aita berriz, hiritarra, artista, eta bi mundu horien uztartuta, horrekin hasi nintzen. Oso zoriontxoa izan nintzen, egia da, bai. Aitak bazuen zaletasun handia naturarekin eta lurrarekin lan egiten zuten sektore horien ganako. Horregatik beti ere asteburutan joaten ginen mendialdera, baserrietara. Berak bazuen nolabaiteko behar hori, ez? Hirietatik atera eta erretratu horiek egiteko, paisai horien argazkek egiteko behar hori, ez? Naturarekin. Eta esan bezala ama oso famili xumekoa zen, herri txiki batekoa, eta jaio ginen, giro horretan, ez? Oso haur mugitua nintzen. Estereotipoetan sartzen ez den horietakoa. Eta mutilentzako erreserbatuak zeuden jolasak, jostailuak, espazioak maite nituen. Eta konturatu nintzen, txikitan ja konturatu nintzen espazio horiek neskontzako betatuak zeudela, ez? Nolabait. Oso goiz hasi nintzen horrekin konturatzen, 9-10 urtekin jada kontzientzia hori banuen eta horren aurka egiten nuen. Gogoan dut 11 urte inguru edo, nire gelako mutil liderraren aurka retatu nuela jolas orduan borroka egitera. Eta gogoan dut irudi hori, ez? Nola gela guztiak inguratu gintuen, pelikuletan bezala, eta borrokatu ginen elkar, eta hor gauzak garbi geratu ziren, nien nitzala beraien inposaketetan makurtuko, eta handik aurrea futbolean eta beraiekin jolasten utzi ziguten. Lorpen handia izan zen, eta hori oso gogoan dut. Arazoak sortzen dituen ikastolan, portaera oso mugitua nintzenez, ez nintzen txintxoa, nintzen geldirik egoteko hor bat. Garai hartan ikastolak ez zeukan esirik, espazioekin, eta zelaiak genituen inguruan, eta askotan 3 lagun hartu eta joate ginen kilkerren bila, edo arkumeak ikustera, eta ahaztutzen genuen ikastolara bueltatzea, eta izaten genituen horrelako abenturak. Haurtzaro polita, bai. Oso aske sentitzen nintzen, bai. Gero nerabe garaia iritsi zen, horre oso konbultsoa izan nuen
garaiura, gogoan dute nire lehenengo krisi sakona orduan etorri zela. Ez nuen ere lekua topatzen munduan, familiarekin haserretu nintzen, pixkat aldendu nintzen, deseroso nengoen edonon, bai lagunekin, bai ikastolan, bai horre transformazio bat egon zen nire barnean eta kostatu zitzaidan hor nire lekua hartzea. Urte batzuk ibili nintzen horrela, eta nire aita gaixotu zen arte. Eta aita guretzako etxean zutabe nagusia zen, orduan izan zen sekulako astindua, oso gogorra, familia osoarendako. Eta orduan erabaki nuen aitaren bidea jarraituko nuela. Bera gaixotu eta 2 urtetara hil zen, eta hil bezain pronto nik hartu nuen bere bidea, bere negozioa eta bere argazkigintza mundu horri eusteko ardura. 19 urte bete berriak nituen. Ordura arte ez neukan argi ze bide hartuko nuen, eta orduan apustua hori izan zen. Azken finean txikitatik aitak erakutsi baitzigun begirada desberdin hori izaten, ilunabarrak beste modu batetara ikusten, edo estazioak aldaketak eta nabarmentzen, zeintzu ziren, edo lainoa maitatzen erakutsi zigun txikitatik. Begirada desberdin bat landu genuen txikitatik, eta bai, orduan horren bere argazki estudioaren arduradun nengoen horretan aukera sortu zitzaidan Euskaldunon egunkarian kolaborazioak egiten hasteko, eta ilusioa handiz hartu nintzen. Garai hartan denak oso gazte ginen, oso giro ona zegoen gure artean, libre sentitzen nintzen, pentsatzen nuen ere izaterik duzun lanik hoberena nuela, kalean bizi nintzen. Eta egia esan da, pixkanaka horrek pisu gehiago hartuz joan zen, eta iritsi zen momentu bat erabaki behar izan nuela familia negoziarekin jarraitu edo hautatu prentsa munduan jarraitzea. Eta prentsa munduak irabazi zuen, azkenean familia negozioan ez neukelako ni garatzeko, pertsona bezala garatzeko aukera handiagirik, beti nintzelako alaba. Komplikatua zen, nire familia, aitaren familia izen handiko familia zen, Donostin oso ezaguna. Berak sortu zuen argazki estudioa, berak sortu zuen negozio familiarra, orduan berak utzitakoari nik eutsi nion, baina beti eusten nuena zen, alaba. Eta konparaketak saihestu ezinak ziren, beraien bezeroak beti konparaketa horietan sartzen ninduten, eta bai, zaila, niretzako oso zaila izan zen hura bizitzea, orduan egunkariak ematen zidan aukera ni pertsona bezala garatzeko, nire bide propioa egiteko eta erakusteko munduari alabaz gain nintzela ere edurne, Nik daukadan oroitzapena ez dira oso xamurrak. Hasieran esan bezala ilusio handiarekin hasi nintzen, bideo bat ikasi nuen, bai argazkigintzaz eta bai bizitzaz ere, azkenean esparru asko jotzen dituzulako prentsan eta jende askorekin zaude, testigantza asko jasotzen dituzu, baina oso garai konbultsoak ziren, gerra garaiak ziren, istiluak, atentatuak, atxiloketak, torturatuak, eta gero gu Euskaldunon egunkariko argazkilariok eta eginekoek jasotzen genuen ere poliziaren aldetik jazarpen handia. Orduan tentsioan bizi ginen, eta oso lan atsegina egia zen. Etzan beti horrela, baina azkenan indarra hartu zuen horrek, 80. hamarkadaren amaieran tentsio politikoa asko igo zalako. Eta guretzako baldintzak okertu ziren izugarri. Hor gertatu zen digitalizazio prozesua martxan jarritzela edo garaia iritsi zela, egunkarietako papera edo krisian sartu zen, eta orduan egunkarietako zuzendariak edo zuzendaritzak pentsatzen hasi ziren, rekorteak egin behar zirela, eta lehenengoak jasaten argazkilariok izan ginen, Eta prozesu hori oso gogorra izan zen. Gure lana desbaloratu egin zalako, eta gailendu zalako
proiektuaren bideragarritasuna pertsonen eskubideen gainetik, ez? Hor saiatu ginen bitartekaritza batekin adostasun batea iristen, baina ez ginen ongi tratatuak izan. Eta nik hor erabaki nuen dena uztea, betzala hori garatzeko eta bide hori jarraitzeko modua. Eta hortxe bukatu zen ere etapa hori, eta beste etapa horri batean sartu nintzen. Donostin bizitza akomodatua komila artean utzi nuen, lana, orduko bikotea eta nire etxea bertan utzi. Ez ninduelako asetzen, ez nintzalako pertsona bezala, ez ninduen usten garatzen pertsona bezala, eta leku lasaiago baten bila hasi nintzen, eta imotz bailara topatu nuen. Eta bertan, hausnarketarako eta niri begirako lan sakon batean sartu nintzen, eta horixe izan zen arrazoia. Momentu hartan ez nekien, baina lasaitasun horren bilen, ez? Nolabait, txikitan ordu asko egin genituen mendian, baserrietan, nekazalguneetan, hiritik kanpo, eta horrek markatu ninduen ere, ez? Eta gero heldutan, krisialdi honetan sartu nintzenean, krisialdi pertsonal honetan sartu nintzenean, behar izanun horrelako geldialdi sakon bat egiteko, espazio lasai eta bakarti batetara retiro hartu, eta nire bizitzat zer norabide hartu hartzuen hausnarketa hori egiteko, behar nuen lasaitasun hori hartu. Nire lehenengo bi seme-alabak eskolalizatu genituenean, pentsatu nuen lan mundura bueltatzeko garaia zela. Eta bertako lagun batek aipatu zidan begira, gu egun Nafarroako egoitzan ordezkariaren bila dabiltza, langile baten bila dabiltza, eta iragarki hau ikusi dut egunkarian. Eta ni nire baitan aipatu nuen, esan nion nire buruari. UEU, zer ote den UEU, hasteko. Eta gero pixka bat investigatu nuenean, esan nuen, argazkigintza mundutik, batean akademiara, kriston saltoa, baina horrea jo nintzen, frogetara aurkeztu nintzen, eta nire sorpresarako bigarren fase batetara pasa nintzen. Eta gero nik uste dut, eraman nuen ilusio guztia eta gogoa eta proiektuarekiko atxikimenduak nolabait UEUko ordezkariak konbentzitu zituela, eta ni izan nintzen hautatua. Ardura handikoa da bai, nolabait Nafarroan sukaldatzen diren UEUko jarduera eta harreman instituzional eta elkarteen arteko harremanak nire eskuetatik pasatzen da. Egia da lantalde oso atxikimen handiko lantaldea dugula, laguntza handia jasotzen dugula, denen artean bata bestearekiko babes hori badugula UEUn. Baina bai, aurpegia ni naiz eta bai, ardura handiko lanpostua da, baina oso polita aldi berean, oso esker oneko lana da. Nafarroan euskarazko formakuntzako referentzi izatea, proiektu horretako referentzi izatea, nolabaiteko, postasun handia ematen duen lanpostua da. Donostitik Nafarrora saltoa egitera eta argazkigintza uztea erabaki nuenean, bazegoelako pixu handiko arrazoi hori ere, kostarren izena, kotxtarren ibilbidea, alabaren ezintasun hori, edo nik horrela ikusten nuen. Eta, omenezko erakusketa horretan parte hartzea proposatu zidatenean, hasiera batetan ezezkoa eman nuen. Baina gero pentsatu nuen, nire aitari gustatuko litzaiokela ni nolabait ere horre nire lantxoaren ordezkaritza txiki bat egotea, eta baiezkoa eman nuen.
Eta gainera, erakusketa horren montaian eta laguntzen ibili nintzen, buru belarri sartu nintzen familiako beste kideak eta elkarrizketatzen, eta balio izan zidan, galdera asko eta puzzlea osatzeko erantzun asko jasotzeko. Orduan, niretzako izan zen erreparazio lan bat baita ere. Nik Krisalis Euskal Herria lehendabiziko aldiz entzuten dudanean, gure alaba txikiaren pediatrak aipatua izaten da. Nolabait gure alabak markatzen du norabide hori, galdezka hasten gara, investigazioan hasten gara, eta pediatrak Krisalis Euskal Herria elkartea sortu berria dela aipatzen dit, prentsan irakurria dualako, eta hortik tiraka, hasten naiz pixkanaka hurbilketa hori egiten. Niretzako sexualitate egoeran dauden pertsonak, eta gehien bat haurtxoak eta gazteak zeudela ezagutzea, izan zen haustura pertsonal bat, hankaz gora jarri ninduen. Nire ordura arteko pentsamoldeak estanda egin zuen, konturatu nintzen, gainera haserretu egin nintzen nire buruarekin, eta triste ere, negarrasko egin nuen, ez nitzalako kapaza izan, ordura arte ikusteko, ni ere kartzela batean bizi nintzela, estereotipoen kartzela horretan, eta binarismo kartzela horretan, eta ezarritako kartzela horretan sartuan nengoela, eta enitzala kapaza izan pertsona horiek erakusten diguten balore guzti hori ikusteko, Orduan, nire buruarekin haserre hilabete asko egin nituen. Nik Krisalis Euskal Herria ezagutu bezain pronto proiektuarekiko atxikimendu handia erakutsi nuen, eta berehala sartu nintzen gure belarri lanera. Garai hartan 2015 urtea. Garai hartan oraindik bisualizazio kanpainak eta etzian egiten, material didaktikorik etzegoen ikastoletan lantzeko, eskoletan gure haurrak eta babesteko protokolorik etzegoen, dena egiteke zegoen. Eta gogoan dut, oso familia gutxi ginela, baina oso gogo handiak genituen familia ginela, gogo handiak. Eta berehala hasi ginela instituzioekin harremanetan, instituzioek ateak ireki zizkigutela, eta sortu genuen lehen hezkuntzara begira material didaktiko bat, transexualitatea lantzeko ikastetxeetan eta hedabideetan horren berri eman zuten, iritsi zen Estatu Batuetako dirudun baten belarrietara, eta dirudun horrek egin nahi izan zigun donazio bat. Donazio bat, kanpaina handi bat egiteko. Eta hain justu ere hori zen guk amesten genuena, Goazen kanpaina handi bat egitea, goazen esatea neska zakildun daudela eta bulbadun mutilak, Eta oso ondo planteatutako eta pentsatutako kanpaina bat egin genuen, markesinetakoa, denek buruan daukaguna, eta erantzuna izan zena, Oso polita erantzuna, oso potentea izan zalako, Euskal Herriko hiriburu guztietan, metroan, bertako markesinetan Iruñan ere agertu ziren. Iruñan zehazki erantzuna ultrek markesina pare bat puskatu zituzten, eta enpresak jakinarazi zigun haratago joan baino lehen kenduko zituela markesinetako kartelak. Eta Iruñan gehatu ginen gazi gozo, baina gertatu zen, gero agertu zela autobus laranja famatu hori, eta autobus laranja horrek ekarri zigula kriston erantzuna, soziala, eta Euskal Herria osoa atera zen gure haur eta gazteen defentsan. Orduan horrek eman zigun kriston ikusgarritasuna, esperoz genuela, eta guretzako izan zen oso pozgarria. Nik empatia pirulak banatuko nituzke, empatia. Eta uste dut, empatia pirulekin ez bakarrik errealitatea hau ezagutarazteko, baizik eta aniztasuna, bizigaren anistasun osoa ezagutarazteko eta horrekin empatizatzeko, bat egiteko eta horren alde lan egiteko lortuko genuela.
empatia pirula horiekin. Falta da jendeak sinistea benetan, sinistea benetan anitzak garela eta kartzela batean bizi garela, ezarritako kartzela batean bizi garela, bi binarismoak ematen duen emakume izateko eta gizonezko izateko modu horiek oso hain zorrotzak eta hain betetzeko zailak direna gainera. Zenbat gazte anorexikoak ditugu, ez digutelako barbi hori betetzen, edo zenbat gizon frustratu bizi dira ez direlako eredu horietara iristen, ez? Ja, demagoia katartean daukaguna zalantza jartzen bagaitu ere, imaginatu dezazue, pertsona transexualitate goran bizi diren pertsona hauek, ez? Nola bizi duten egunerokotasuna. Gure alaba oraindik alerta egoeran bizi da. Zer nola begiratuko duten beldurrez, eta gure alaba bezala hetero arautik haratago bizi den jende guztia. Gure erantzuna beti izan da, guk maitasunetik aritzen garela eta errespetutik aritzen garela. Gure seme-alaben ongizatearen alde aritzen garela eta beti errespetuz. Gainontzekoek hori ikusten ez baldin badute gainontzekoen arazoa dela. Eta benetan gure errealitatea ezagutu nahi duenari beti gonbitea luzatu diegu gure gana etortzeko eta gure errealitatea bertatik bertara ezagutarazteko aukera luzatu dugu. Bada jende askoren ahotan dabilen oraingo garaiak ez direla duela 15 urte edo duela 10 urte garaiak bezala, eta orain transexualitatea egoeran dauden pertsonak onartuak direla eta nolabait normalizatua dagoela kontu hau. Eta niri zuzenean galdetzen didatenean, ni horrekin nahiko ezkorra naiz. Egia da, bizibilizazioan aurreratu dugula, egia da, instituzioak alde agertu direla, egia da, legeak sortu ditugula pertsona hauen eskubideak eta bermatu ahal izateko, protokoloak aktibatu ditugu, legedi aldetik oso kubrituta gaude, eta ongi dago. Eta beharrezkoa da, baina akomodatu garela pentsatzen dut. Akomodatu egin gara, eta nolabait gure burua zuritu egin dugu, eta pentsatzen dugu dena ongi etorria dela. Eta ez da horrela, gure seme-alabak gaur egun ere, oraindik ere, tentsioan bizi dira, begiradak jasatzen dituzte, eta batzuetan ere, eraso fisikoak ere, izateraino iristen direnak. Zergatik bizi dira tentsioan? Azaleko onarpen bat dela, inork ez du hau gertatzea nahi bere familia batean, ez dagoelako normalizatua, ez dalako hausnarketa sakon bat egin, zer gertatzen da? Zergatik sentitzen dira gure seme-alabak ez dutela enkajatzen gizarte honetan. Markatutako eredu horietan hausnarketa egin dugu zerbait horretatik ateratzeko. Adibidez, hilerokoaz hitz egiten dugunean, menopausaz hitz egiten dugunean, beti emakume eta hitz egiten dugu. Norbaitek ekarri du bere pentsamendura alua duten gizonezkoak, ekarri ditu, haiek ere hilerokoak dituzte, haiek ere bere zikloak dituzte, inork ez ditu kontutan hartzen, inimaginablea dalako kolektiboki. Horrek erakusten du ez gaudela oraindik, ez garela kartzela horretatik atera, ez dugu hausnarketa hori egin. Arauak markatzen ditun gorputzeak ez baldin badira, ez dira onartuak izaten. Aurreratu dugu, eta gure burua zuritu dugu legedi horiek aurrera ateratzen. Baina hausnarketa sakon hori ez dugu egin. Oraindik ere eztabaidan jartzen dugu zer dan emakume izatea, zein izan daiteken gizon, zein eta nola izan behar du emakume horrek, eta hetero arautik ateratzen den oro, zuntxitua izaten da. Buskatu egin behar ditugu, orain arte ikasi ditugun arau guztiak buskatu egin behar gara, baina barnetik. Zaila da, baina egin daiteke, batzuk egin dugu. Nik ulertzen dut haurtzaroa gizartaren oinarri bezala.
Orduan, aberastu egin behar dugu haurtzaro hori, babestu egin behar dugu, elikatu egin behar dugu. Bai, UEUko dela gutxi sexu abusuen kontrako jardunaldi bat antolatu zuen, eta hor azaleratu ziren zenbakiak beldurtzekoak ere izan ziren. Ez dakit zer egiten ari gara, egia zen. Ari gara zarata asko, mediatikoki zarata asko ateratzen, baina funtsezkoa dena ez dugu ikusten, edo ez dugu asmatzen hori zainketa hori egiten, ez? Iruditzen zait bakoitzak pertsonalki egiten duen guztia baliagarria dela, eta denek egin dezakegula. Orain, transfeminismoaren bidea utzi gabe, haur eta gazten transexualitatearen bidea ere utzi gabe, haien eskubideak aldarrikatzen eta haiek babesteko lanean ere jarraitzen dut. Noski, UEUn ere nire aletxoa jartzen saiatzen naiz, euskarazko formakuntzan ikuste dute beharrezkoa dela. Eta orain adin honetan, mende erdia bete dudan honetan niri begira jarri naiz ere. Eta orain arte agian pixkate kanpora begira ibili naiz azken urteetan. Eta horri begiak kendu gabe niri begira jarri naiz eta meditazio trantra munduan sartu naiz eta agia esan zabaldu zait ate berri bat. Mundua bizitzeko eta ikusteko beste ikuspegi bat. Patxadaz bizi naiz. Eta mundu zoro hau beste modu batetara eramaten laguntzen dit. Kaixo Edurne, ez dut nire burua aurkeztuko, badakizu nor naizen eta nor naizela, eta eskerrak eman nahi dizkizut zarena izateagatik eta garena maitatzeagatik. Entzuteko bi belarri izateagatik, aho bat beti hor eta hemen zaudela adierazteko, eta bihotz handi bat sentitu eta sentiarazteko. Eskerrik asko, hain ederra izateagatik eta zure ingurukoak edertzen laguntzeagatik. Muxo handi bat eta segi sorgin. Wow, ekaitz. Noberak ere eman nahi dizkizun eskerrik. Ai! Horren eskerrik asko, Zuei ahotsa emateagatik, oso importanta dalako ere, bakoitzaren lana ere ikustaraztea, ez? Eta beste bihotzetara iristea. Mirestu, ezagutzen ez duzuna, maitatu txikitasuna.